Kaixo, ni Maialen Castellano naiz eta aurten txabolak ordezkaria izatea egokitu zait. Nik oso ondo hartu dut, egia esan da, eta espero dut aurtengo jaiak oso politak izatea eta batez ere guk ordezkariak bezala jaiak araitzea. Ekintza guztietarako nago prest, baina egia esan da kuadrilla egunetarako dauden jolasak disfrutatzeko eta kuadrilla asko alaitzeko. Gure karroza aurten Oktoberfesta izango da eta egia esan da hainbat gai aukeratu genituen eta hori izan zen hautatua jadanik jantzia eta originaltasuna asko gustatu zitzaigulako. Esango nuke ETS-ko abesti bat, ez dakit zehazki zein, baina bai, ETS. Beranduen guk, hori ez dut dudarik jartzen, guk izango gara. Dantza, noskin, dantza. Aurten ez.